Pintxo hauek, suan ibri barrenarekin, arraunariko arraunaria, gutatu zer moduz handa estropa. Bueno, estropa estu-estua, bagenekin hola izango zala, txerak izukarara estutu harko da trenula, eta hala izan da, dana segundu gutxitan, bera borrokatzen. Datorren astari behelita, Bueno, datorren asten kronoke bai zerotitan jartzea, asko estutu harko dugu bandera nahi baldin badeu, hemen inorkezu ez zero parituko, beraz hori, hasiak ikutara lan aitea da hortxe.